Guretzako oso garrantzitsua da ez bakarrik euskara sustatzea, baizik eta baita ere egiten dugun moduan egitea, ez? Eta horregaitik urtero diru laguntzak ateratzen dugu, urtero beti azpimarratu egiten dugu gurasoei emoten dautzagoen laguntza, ez bakarrik talde estrategikoa dalako guretzako, baizik eta baita ere hizkuntzaren biziraupena bermatzen dabelako, ez? Etxeetan, kaleetan, umeekaz jardutea euskeraz, horrek bai emoten dautzala euskerari biziraupena, eta horrek emoten dautzo euskerari balorea, ez? Beste alde batetik ikusi beharko gendun, umeek euren hezkuntza zentroetan egiten daben lana, baina guretzako baita ere garrantzitsua da zelan ez, etxeetan eta kaleetan egiten dana. Horregatik, prentza barran dekozu horregatik gure eskerrona euskalteriei, esan beharra dago Bilbon 18 euskalteri ezberdin daukaguzala, 8 barrutietan zehar daukaguz, eta esan dezakegu baita ere, auzo guztietan, kale guztietan, euskaltegiak topau egin aldezakeguzala, eta hori guretzako oso garrantzitsua dela, ez? Euskaraz bizitzea da helburua, eta askorentzat lehenengo pausua da euskara ikastea, eta horretako gaude gehien bat euskaltegiok, biloko euskaltegiok. Zan duen moduan, 18, Bilbo zuen zehar, auzo guztietan, eta azpimarratu nahi duena da daukagun aukera Bilbon, bai? Nahi dagoenak badu aukerarik, eta nahi dagoenak badu lekurik, txetik urbil gainera. Modulazio eta ordutegi zabalak dauzkagu euskaltegi guztietan, goizetik, 7-tatik, 8-tatik goizean berandu arte, gaber arte, 10 arte euskaltegiak zabalik, modulazio klasikoak, egunerokoak, 2 ordu, 4 ordu terdi, 5 ordu, eta malguenak autoikaskuntzan oinarrituta, lan pribatua nolabait zatiarren edo etxeko lanak egitera bideratuta dauena, tartean 2 egun, 3 egun, zan edotena, azken finean, aukera zabala klasiko honetatik metodologia eta modulo berrienetara, eta horrekin batera euskaltegi guztietan praktikatzeko eta euskaraz bizitzeko beste aukera asko eta asko. Tailerrak, mintza lagunak, berba lagunak eta hainbat ekimen ez bakarrik ikasteko, baizik eta ikasten duzun hori praktikan jartzeko. Orduan, azpimarratu nahi dugun euskaltegietatik, Bilboko euskaltegietatik, nahi duenak baduela lekurik, nahi duenak baduela modurik